Hala ere ez da erraza izan. Gaur martxoak 8 da, eta, denok ezagun dugun emakumearen nazioarteko eguna. Aldarrikapen eta borrokarako eguna. Horrela, Lezoko udaletik ere berdintasunaren alde borrokan dabiltzan emakume, elkarte, erakunde, eragile guztiei eskerrak eman nahi dizkiegu. Batez ere, gaurko egunean eta martxoan zehar antolatu duten egutegi oparoagatik. Bere izenian nahi dut, bea ez dago hementa, baina eskertu nahi dut Lezoko udala, bihotzez, guri egun polit jau emateagatikan, eta ez bakarrik horregatikan, baizikan, nabaitzen gehala, oso goguan izaten juzutela beti. Auditorioa gure abizena daka, frontoiak izebako oldobiken izena daka, eta oan mirenen plaza hemen. Egia esan, famili oso jatorra, oso suerte hona izan du genuen, eta famili oso jatorra zen. Asko ikasi genuen behan gatikan, eta ez dut beste ikan. Mila esker udalai, eneriz, mila esker asko, eta basalian. Izeba, zuretzat.